Showtime elkarteko dantzarien bertsoak eta dantzak uztartzen dituen gaurko ekitaldi artistikoarekin ere desberdintasun horiek ezabatzen lagundu nahi dugu. En primer lugar, recitaremos la poesía La viuda y la gallina de Vicenta Moguel. Ella es la primera escritora en euskera, la primera autora de la literatura infantil juvenil en euskera, la primera en publicar fábulas en euskera y traductora al euskera de las fábulas de Esopo a inicios del siglo XIX. Ondo iruditzen bazaizue, hasiko gara. Andrea Larguna eta Oioa, 1804. Andra Alarguna etxean, zedukan zorionean, Oioa rautzaria. Zanbai ekuskarria, egunoro ipuintzea, utzi gabe arrautzea. Dio pozez bere artean, ematen diodanean aldi batez hartoa, arrautza egunekoa, badit beti ipintzen, zer baldin eramaten badiot nik bibider. Arrautza bat ez da ezer, emanik jan aldibi, egingo erena honi, handibiren jabe. Nola asmatu ez dube gauza honelakorik, ala, ero erorik, gizendu zan oioa, ta arrautza batekot, alpertu zan guzia. Beti izan da egia, gehiegi bilatzea, ezer gabe gelditzea. Thank you.